Durangoko azokaren 58. edizioa bihar hasiko da Landako gunean. 275 ekitaldi, 257 erakusmai eta 950 berritasunekin horietatik 39 sorkuntza aurten Ipar Euskal Herriko sortzaileen eskutik. Arratsaldeon ikusentzuleok, baina Senpere eta Urruñako ikastoletara ere jo behar dugu. Lehenengoan ate irekiak egin bai dituzte eta bigarrenean egin duten desmartxa bat ezagutzeko. Ongi etorri. Euskararen nazioarteko egunaren karietara lehen best egin dute Senpereko Katjalin Elizalde ikastegian. Seaskaren 5. kolegioa martxa betean da. Lanak kasi bukatuak, hor bigarren fasea amaitu dugu eta 3. fasea geratuko zaigu, hor 8 gela bukatu gabe, egunen batean Seaskaren beharren arabera bukatuko direnak. Eta ikasturtea bizikon hasi da, bi mailekin, guztira 82 ikaslerekin, denak biziki motibatuak, biztan dena olako eraikin berri batean kurtso hastea ez da berdin, eta talde pedagogikoak eta gurasoak ere olatu baikor berdinarekin ari gara lanean. Erronka animalea, bizi batean seur naiz behar dela egin, badira aniz gauza batzu, Nepal iraitea eta gauza batzu, baina hori ere bizian egin behar da, kolegio baten irekitzea guraso gisa. Dinamikoa edera biltzen du ere lurraldean, eta nahi dugu etxistitu lurralde hontan. Ez bakarrik erakasle edo eraskuntza toki bezala. Aurre ikuspenak onak dira kolegioarentzat, ikasle kopurua bikoiztea espero baitute 2025. urtean. Dena dela, egunotan berritxar bat ere jaso dute. Pirinio Atlantikoetako prefetak lurrak erostera behartzen ditu, horrek aitzin konduan eragina izan dezakelari. Frantses administrazioaren beste kolpe bat. Nola baiteko adosmen batera iritsia zen Seaska herrikotxarekin eta prefeta, gobernuko ordezkariak erabaki du akordio hori etzera balekoa eta orain errudetan makilak ezartzen ditu gure pedalatzea geldiarazteko. Ez du eginen, hori argi dugu, erosiko da, eta justuki erosteko beharko ditugu beste finantzamendu batzuk eta beste adosmen batzuk topatu herrikotxearekin, baina horra. Euskara bezalako hizkuntza batek badu frantsesa bezain beste eskubide hemen bizitzeko eta gu biziarazteko berarekin. Dena dela, uneko helburu nagusia da 8 edo 9 gela berri ireki eta materialez eta altzari ez hornitzea. Doaintza kanpaina bati ekin diote berriki horretan laguntzeko. Erran ginuen muble eroste hori gure gain zela, elkartearen gain, burasuen gain, funtzionamendu hori burasuen gain da, orduan egiten dugu doaintza kanpaina bat lehentzatzen dugu, sorgintza deitu dugu, hitza gure artean atseman dugu, sort lekua, kolegia sortzen da, sorginkeria, Katjalin Elizalde persekutatua hori da lotura, guretako simbolo bat da, hitza jokoa baino gehiago. Eloaso eta kei.eus webgunaren bidez egin daitezke ekarpenak doaintzaren bieren desfiskalizatzen ahal direlari. Urruñako ikastolako 3. ikasleek 20. mendean euskarak eta euskaliztunek ikastetxeetan pairatu zuten jazarpena landu dute euskararen egunaren kari. Gure lana transmisio lan bat da, bereziki, baloreak transmititzea, gure historia, gure kultura, eta olako historia bat oso garrantzitsua baita jakitea, gure hizkuntza zergatik oraingo egoeran dagoen. Horretarako dokumental bat osatu dute iragan hurbilean hau guztia beren azalean bizi izan duten herritarrekin. 51 sortu nintzen, eta beraz garai hartan, Urepelen, denek euskara erabiltzen zuten, den artean, herrian, etxetan, elizan ere, biztan da, elizan nola ez. Gero, frantsesa ziren, frantsesa zekitenak. Bakar batzu izanen ziren naita ez da. Eskolan, beren egunerokoan, arrotza zen mundu batean murgiltzen ziren. Eta eskuadaren kontrako joko hori deitzen zuten anti. Eta anti horrek ez du deusik egan nahi, ez bali madiozu zerbait emeiten ondotik. Anti-basko zen. Eskuara zentzuten baginituen, emeiten zigun, txotx txiki bat, makilatxo bat. Eskuadaren debekatzea gauza bat zen, baina salhatari bilhakaraztea
eskuala entzuten zuena, hori beste gauza bat, ahalgingarria, ene osteko seurik. Hone guztiak euskararen edapenean eta euskaldunengan arrasto eta ubeldura ezkutuak utzi baditu ere, itxaropenerako arrazoiak ere badaudela uste dute, eta egungo gazteek honen berri jakitea ona dela uste dute. Dudaik ez da, mendez mende espainola ala frantsesek ahal guziak egin dituztela inguruko hizkuntza tipienak ezabatzeko, debekatzeko eta ahal baliz ezabatzeko, suntsiarazteko. Jakitea ondutela lehenago nola zen, gure gazte demoran, geroago ere ba, eta gaur egun nola euskara ari den indartzen. Eskoletan sartzen, gazteak, aurrak eta gazteak ikasten, eta euskaraz beti mintzatzen behen artean. Ahal bezen gartxuki eta ahalaz gero eta gartxukiago. Eskualdunak girela eta eskualdunak behar duela, gure eskual nortasuna behiratu eta nortasun horren zimendu azkarrenetarik, behar du azkarrena, mintzaira dugula. Ikasleek grabaketa eta kazetaritza lana eta beren aitatxi, amatxi eta arbasuek bizi izan zutena ezagutzeko parada izan dute. Ikasi dugu nola egiten den eta galderak erantzun eta grabaketak egin ditugu ikusteko mikroa ondo balin bazen eta guzi. Ukan dituztela zigorrak euskaraz mintzatzagatik. Ikasten dugu pixkat lehengo historia eta hola deskubritu dugu. Eta oso ongi pasatu dugu egiten eta Jan behar dut mil esker irakasleari. Eta etorkizunean bide beretik jarraitzeko nahia irakasleentzat. Nolako gai asko badira eta garrantzitsua da aurrekin gai horiek hartzea eta horren inguruan lan batzuk egitea. Iragana ezagutuz soilik eraiki bai daiteke etorkizun azkar bat. Mil esker handi bat! Beste urte batez, iparraldeko sorkuntzak presente izango dira Durangoko azokan. 29 denera liburu, komiki, disko eta bestelako ekoizpenen artean. Iparraldetik geroz eta parte hartze handiagoa dagoela nabarmendu dute. Inoz baino sortzaile eta parte hartzaile gehiago dagoela eta euren proposamenape leku gehiago daukiela gure egitarauan. 29 berritasun aurkeztuak izanen dira aurten iparraldetik, beraz 21 liburu, eleberri grafikoak, diskoak, pizkat denetarik eta hori urtero jaiten duguna, baina antzinez eskaintza aberatsa eta initza eramaiten dela Durangora. Parte hartuko duten berrikuntzen artean, izar saltzailea aur literaturan, begiak, emozioak lantzeko, Naia Roblesen papogorri ikusgarria etxeko txikienentzat, Aize leizean nerabeentzat, Asisko Urmenetaren eskutik transmisioa lantzen duen lan hau, Maiatz argitaletxeko lanak urtero legez eta diskak, Kumano Motor, Watsonen Bobiren abenturak, edota Karma ahotsenean eginen duten aurkezpenarekin. Izan ere, urtero bezala, idazleek beren berrikuntzak aurkezteaz gain, mintzaldiek eta kontzertuak proposatuko dituzte 5 egunez, eta bertan izanen dira iparraldeko artistak ere bai, 14 aurkezpenetan hartuko dute parte orotara. Iparraldetik adibidez 15 bat aurkezpen izanen dira, liburu eta diska aurkezpenak, eta baita erakusten du euskal kulturaren uste dut usta eta aberastasuna baden eta sortzaileak zain hainitzak diren ere. Eta lehen da biziko zere topaketa profesionaletan presente dira. DAPRO topaketa egin barri dugula familia ikuskizunen proposamenak aurkeztuz, programatzaileen aurrean sortzaileak eta esaterako lehenen aldiz Ipar Euskal Herritik 3 proposamenek izan dute lekua DAPRO topaketa horretan. Ostiralarekin iparraldeko eskoletako aurrak ere bertan izanen dira. Goizeko tailer ezberdinetan Ipar Euskal Herriko ikasle gehiago izango ditugu aurten. 58. edizioa, 5 egun oparo, 265 ekitaldi, 257 erakusmai eta 950 nobedade Durangoko azokan.
Eta larun batean Duragon egongo den Amoranteren Habanera berriarekin gure gaurko agurra ikus entzuleok izan untxa eta bihar arte. Bakarri dantzatzen